EAJak eta EH Bilduk Zabaltza auziaren inguruko dokumentazioa argitaratzeko eskatu diote Espainiako gobernuari. Mikel Zabaltza, 1985ko azaroaren 26an desagertu zen Donostiako Altza auzoan, Guardia Zibilak atxilotu ostean, eta bere gorpua 19 egun beranduago agertu zen Bidasoa ibaian. Madrilgo Kongresuan ordezkaritza duten bi euskal alderdien eskaerari erantzunez, sekretu ofizialen legea erreformatu beharrari egin dio erreferentzia Pedro Sánchez buru duen gobernuak. Araudi hori aldatzen dabiltzala gaineratu dute, baina EH Bilduk esandakoaren arabera, erreforma hori onartu gabe ere posible litzateke dokumentazioa plazaratzea. Euskal Herriko Unibertsitateak behar bezalako finantzazioa ez duela gezurra dela adierazi du Eusko Jaurlaritzak. Juan Ignacio Pérez Iglesias Unibertsitate Sailburuaren arabera, Jose Ramon Bengoetxea EHUko rektoreak pasaden astean emandako datuak ez datoz bat errealitatearekin. Egia oste edo egitate alternatiboekin oso zaila da akordioak lortzea adierazi du sailburuak, eta Bengoetxeari informazioa osorik ez ematea eta datu okerrak edatzea egotzi dio. Epaileak behin-behinean utzi du aske Gasteizko Mitika diskotekan gizonezko bat ustez hildako atezaina. Iazko otsailaren 23an zendu zen 31 urteko gizonezkoa eta gertakariaren ondorioz atxilotu zuten langilea. Zaballako kartzelan dago momentuotan akusatua eta laster kaleratuko dute. Diru berme bat eman beharko du eta auzitegiak bere menpe izango du ahalik eta epaiketa hasten den arte. Hildakoaren familiak eman du guztiaren berri eta erabakiarekin harrituta daudela ohartarazi dute. Gabon guztioi eta ongi etorri azaroaren 26ko albistegira. Asteazken honetan 40 urte bete dira Mikel Zabaltza Altzan Guardia Zibilak atxilotu eta torturapean hil zutenetik. Gaur Donostian omenaldia egin diote Intxaurrondoko kuartelaren aurrean lore eskaintza batekin. Asteazken honetan 40 urte bete dira Guardia Zibilak Mikel Zabaltza Altzan Donostian atxilotu eta hil arte torturatu zuela. Omenaldia egin diote Donostian Intxaurrondoko kuartelaren aurrean lore eskaintza eginaz. Bertan erail baitzuen poliziak. Zabaltza autobus gidaria zen eta horregatik autobus ibiltari batekin bere auzia ezagutaraziko dute Euskal Herriko hainbat txokotan barrena. Ibilgailua asteazken honetatik ostiralera arte Donostian izango da. Ondoren, zenbait egun iraungo duen bidaiari ekingo diote. Tartean, abenduaren 11an Altzan egingo du geldialdia. Gaztea han atxilotu baitzuten. Guardia Zibilak 1985ean atzeman zuen, beste hainbat lagunekin batera. Intxaurrondoko kuartelean bortizki torturatu ostean bere gorpua desagerrarazi zuten. 20 egun beranduago Bidasoa ibaian agertu zen, oraindik eskuburdinak zituela. Poliziaren testigantzen arabera orduan 33 urte zituen gazteak ihes egin eta ibaira jauzi zen. Hala ere, ikerketek Guardia Zibilak emandako bertsio ofiziala zalantzan jarri zuten. Izan ere, gorpua ezagutezin zegoen, eta hainbat lekukok ohartarazi zuten poliziak egindako galdeketa gogorraren ondorioz hil zela Zabaltza. Ildo horretan EAJak eta EH Bilduk Espainiako gobernuari eskatu diote auziaren inguruko dokumentazioa argitara emateko. Erantzun dutenez, 1986an indarrean jarritako sekretu ofizialen lege frankista erreformatzen daude, eta lege proposamen bat aurkeztu dute batzorde konstituzionalean. Hala ere, EH Bilduk azaldu duenez, ez dago lege berria onartzeko zain egon beharrik Zabaltza auziari buruzko dokumentazioa argitaratzeko. Milaka herritarrek kaleak bete zituzten atzo emakumeen aurkako indarkeria salatzeko. Azaroak 25 indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko eguna izanik, Euskal Herriko mugimendu feministak mobilizaziorako deialdi zabala egin zuen. Aurten, konplizitate sareetan jarri dute fokua. Beste behin, azarako 25ean kaleak hartuko ditugu Euskal Herriko mugimendu feminista, Euskal Herri osotik, auzo, herri eta txoko ezberdinetan, elkartu gara salatzeko indarkeria matxista bere horretan ez dela sostengatzen hainbat aliantza gabe. Gure artean dauden gizonek gaurko egunarekin aldarrikapen batzuk izan ditzaketela, baina gero egunerokoan beraien praktikan ikusten dugu nahidia handia daukatela, besten dituztela beraien artean dauden erasotzaileak.
alaba emaztea naiz neskato ezaztu izenan. Izan zirelako. Salatzen ari gera, oldarraldi betean gaudela, bai eskuin muturra, bai jarrera faxistak, bai jarrera reakzionarioak, ezker naiz eskuin, goraka atozela eta indarkeria matxista salatzera kalera ateratza beharrezkoa dela. Zamaurratu arte bizirik da aske behingoz jauz. Bada garaia, neurri ezberdinak hartzeko, eta ez hori bakarrik transfobiaren aurrean ere hitz eta ekintza gehiago behar ditugu. Zeraiki inork begiak itxi ezkero jaiki, jadanik ezin gaitu inor gelditu bat ikutuzkero, ikutzen gaitu. Ni nahi zanen Judit Marta talea, ni nahi Ingrid Paula Maribi Andrea, ni nahi zipoitu zenuen emaztea, ni ume zurtzutzi zenuen umea. Gaur egingo dizun Egun tristea gaurkoa euskarazko Davidentzat. Izan ere, Bilboko Uriola eta Deustualdeko Prest aldizkaria urte amaieran itxiko dituzte. BLB komunikazioa etete bidean dagoela adierazi dute asteazken honetan Bilboko kafe antzokian egin duten agerraldian. BLBek Bilboko Uriola agerkaria eta Deustualdeko Prest aldizkaria barnebiltzen ditugu eta ixtera doala agertu dute. Azken hilabeteotan lan handiko ibilbidea egin dugu kooperatibaren egoera azaltzeko eta funtsean proiektua bideragarria den ikusteko. Egoera ekonomikoa sakonki aztertu ostean, behin betiko erabaki bat hartu behar izan dugu. Aurten 2025ko abenduan proiektuari amaiera emango diogu. Erabaki hau hartzera eraman gaituen arrazoi nagusiena ekonomikoa izan da. Izan ere, BLB komunikazioa sostenga ezina bihurtu da eta ezin diegu gastuei aurre egiten jarraitu. Kooperatiba osatzen duten Berbaizu Euskara Elkarteari eta Abante Konpartsari esker, zuloa murriztea lortu dugu, baino ez da nahikoa izan, eta ixteko erabakia saihestezina da. Era berean argitu nahi izan dute bazkidei bidalitako gutunean oker bat zegoela eta diru laguntzetan ez dela murrizketarik egon zehaztu dute. Diru laguntza publikoak ez dira behar bestekoak izan proiektuan duintasunez jarduna izateko. Azken urteotan ahalegin bat egon den arren, uste dugu ez dela benetako apusturik egin Deustun euskarazko hedabideak sendotzeko. Horrez gain guk ere ez dugu diru sarrera berririk lortu eta prekarietatetik eteterako bidea hartu dugu. Urte hauetan guztietan komunikazio proiektuak egindako lana balioan jarri dute. Edozein modutan, bi proiektuek informazioa 100% euskaraz eskaini dute eta horien jardunaren baitan Prest 2000 ale baino gehiago inprimatzen aritu da urte luzez hilero, abuztuan izan ezik. Eta Uriolak astero eduki digitala ekoizten du online argitaratzeko. Eta euskarazko hedabideen beharra aldarrikatu dute hirian. Dena dela, uste dugu Bilbok orain arteko baino apustu sendoagoa behar duela euskarazko hedabideen alde. Egu berrien ostean beraz, ez da egongo Uriola eta Prest gehiagorik. Larrabetzuko udala Gerra Zibileko burdinezko gerrikoa balioan jarri du azken urteotan eta memoriaren ibilbideak atondu ditu Gaztelumendi inguruan. Larrabetzu Gerra Zibilean burdinezko gerrikoaren parte garrantzitsua izan zen eta horren arrastro ugari ditugu. Konkretuki, Urrusti eta Gaztelumendi aldeko babes elementuen garrantzia azpimarratu nahi izan du udalak. Topa frankistak defentsa lerroko zati honek zuen ahulgunea aprobetxatuta sartu ziren emetik. Puntu hau gakoa izan zen gerlaretan. Defendatutakoaren eta defentsan ibili ziren lagunen lana memorian galdu ez dadin, Gerra Zibileko elementuen induzketa eta dokumentazio zehatza egin dira. Horretarako, 3 urteko proiektu hau aurrera eraman dugu Edestiaurre, Orbela eta Larrabetzuko Oroimen Historikoaren taldearen
gaztelumendura etortzen denak, behintzat, amendi badauka, mendilerro honetatik egiteko tartetxo baten edo, memoria ibilbidea egiteko aukera, eta aurkituko ditu bidean, alako panelak edo, bai? Panel hauetan jasotzen da nolabait, historia alde batetik eta beste aldetik, pertsona hauen memoria. Bai, seinalestatutako markak edo geziak aurkituko ditu bidean zehar, eta horrela, panel ez panel, historia hauek ezagutzeko aukera da hemen zabaltzen dena edo. Eta behin Gaztelumendin, badago aukera, ondarea da, hemen atzean dagoen ondare hau ezagutu, paisaia edo leku honek zelako indar estrategikoa zuen ezagutzeko, eta atzetik pertsona hauek Burdinezia eraiki, defendatu eta herrian bizi izan zutenak edo, zer bizi izan zuten edo, ona ekartzea izaten da memoria ibilbideen helburua. Arrabetzuk nahi zuen hau berpiztu eta berreskuratu eta guk egin genuen hemengo proiektu bat. Hemendik apurtu zen Burdinezia, 1937an ekainean. Eta batez be Lar-01 deitzen den metraiadore lekutik hori Kantoi Baso aldean dagoena, hor bai aurkitu ditugu borroka baten aztarnak, hau da, balak, balazorroak eta olako objektuak. Gero zonalde honetatik Gaztelumendi tontorretik hurbil pixkat gutxiago aurkitugu ze ez dakigu oso ondo hemen borroka zuzena ezain gertatu edo leku hau edo kokaleko oso bisitatua izan da. Elak agerraldia egin du asteazken honetan Iruñean, Nafarroako azken lan heriotzak salatzeko asmoz. Sindikatuak prebentzio neurriak hobetzea ezinbestekoa dela adierazi du eta enpresak eta erakunde publikoak interpelatu ditu horretarako. Elak agerraldia egin du asteazken honetan Iruñean, Nafarroan izandako azken lan heriotzak salatzeko. Sindikatuak neurriak hartu ditzala eskatu dio foru gobernuari, enpresei prebentzio araudia betearaztearen bidean. Nafarroako jauregiaren aurrean eginiko elkarretaratzean, aste honetan izandako bi heriotzak gogoratu dituzte. Izan ere, 59 urteko gizon bat hiltzen abartzu zen, bere egitekoan, eta 55 urteko emakume bat lanetik bueltan autoistripu baten ostean. Halaber, euren babesa erakutsi nahi izan diete familia eta gertukoei. Aurten jada 23 hildako izan direla gogorarazi du Elak, eta horrek bi astetik behin lan heriotza bat suertatzea suposatzen duela. Egoera irudikatzeko, area erloju bat erabili dute kontzentrazioan, beste pertsona bat hiltzea denbora kontua dela adierazteko, sindikatuaren hitzetan. Halaber, enpresak interpelatu nahi izan dituzte, neurri espezifikoak har ditzaten, seinaleztapenari eta babesari dagokionez esaterako. Enpresak sistematikoki urratzen dutelako prebentzio araudia, eta lotsagarria da ikustea nola haien irabaziak maksimo historikoetan dauden egunero langileok gure bizitza jokoan jartzen dugun lanera joaterakoan. Erakundei ere egin die erreferentzia Elak, bereziki Nafarroko gobernuari eta EH Bilduri. Izan ere, 2026ko aurrekontuetan enpresek prebentzio araudia betearazteko neurririk ez dagoela deitoratu dute. Eskaera bat ere egin diote foru gobernuari. Galdetu nahi diogu gobernuari noiz arte, izan ere elkarrizketa sozialerako bideratutako milioi horiek beste behin ere azaleratu dutelako, ez direla nahikoak eta ez dutela benetazko egoera aldatzen. Azkenik, ikuskaritzaren egoera hobetzea ere aldarrikatu du Elak. Zehazki, ikuskarien kopurua hirukoiztea beharrezkoa dela argudiatu dute. Gaur hasi da lehen greba eguna Gasteizko Sidenor lantegian Elak eta Labek deituta 4 langileren kaleratzea salatzeko. Sindikatuen arabera, langileak zigortu dituzte lan jarduera sindikalagatik eta soldata berdintasuna eskatu izanagatik. Lehenengo greba eguna dute asteazken honetan Gasteizko Sidenor lantegian. Elak eta Labek deitutako lanuztea da, enpresak 4 langile kaleratu nahi dituela salatzeko. Jakinarazi dutenez, beharginak lan sindikala egiteagatik eta lan baldintzetan diskriminazioa zegoela ohartaratzeagatik zigortu dituzte. Izan ere, kaleratutako langileek erreklamazio bat jarri zuten tailer hidraulikoko soldatak gainontzekoekin parekatzeko. Sidenorrek 6 hilabete igaro ostean eskakizunak onartu zizkien, baina sindikatuek azaldu dutenez, gertatu eta berehala zuzendaritzak lortutako eskubideak kendu eta gainera ordainsarietan emandako aldea itzultzeko eskatu zien.
langileek epaitegietara jotzea erabaki zuten, eta handik egun gutxira Sidenorrek disiplina espedienteak ireki eta kaleratu egin zituen. Gauzak horrela sindikatuek langileak berriro hartzeko eskatu dute. Asteazken honetako greba egunaz gain, beste bi deitu dituzte, azaroaren 28an eta abenduaren 2an. Astearte honetan, ertzainak taldeko hirukideek Donostiako epaitegira jo dute Elkar diskoetxearen aurka azken 30 urteetako eskubideak direla eta. Ertzainak taldeko hirukidek Elkar diskoetxea auzitara eraman dute taldearen eskubide digitalak urratu dituelakoan. Hain zuzen Josu Zabala, Luis Javier Saiz Txanpi eta Enrique Saenz Kike dira salaketa aurkeztu dutenak, eta azken 30 urteetan taldearen abestiekin lortutako irabaziak txarto banatzea leporatu diote elkarri, hau da, haien abestien irabaziak eskatzen dizkie. Horiek horrela Iñaki Garita Onaindiak Garik ez du bat egin beste taldekidekin eta ez da agertu astearte honetan Donostiako epaitegian egin den ahozko saiora. Bertan taldeko hirukidek eta elkarreko ordezkariek euren arrazoiak azaldu dituzte epaiaren aurrean. Ertzainak taldeak 1980ko hamarkadan ekin zion ibilbide musikalari eta euskarazko rock eszenako ezinbesteetako bat izan zen. Estudioko hainbat disk argitaratu zituzten 1983 bitarte, elkarren zigilupean bakarra, salda badago, 1988an. Aste arte honetako epaiketa saioa mugarria izan daiteke, abesti klasikoen eskubide digitalen eztabaida puri-purian dagoenean. Ez du importa galante derra. Gaurkoan, desinformazioa izango dugu izpide platoan. Buloez, fake newsez eta kazetaritzaren itorkizuna zarituko garaizketan besteak beste. Eta horretarako, 11ko platora gonbidatu dugu Julen Orbegozo, EHUko irakaslea eta gure ikerketa taldeko kidea. Arratsaldeon, mila esker gonbidapena onartu izanagatik. Arratsaldeon, bai. Hasteko konta iguzu, zer dira fake newsak edo nola deskribatu genitzake? Fake newsak albiste itxurarekin edatzen diren albiste faltsuak dira, ez? Eta helburu gehienetan, helburu politikoak edo ideologikoak izaten dituzte, bai? Orduan, hor esan behar zaio jenteari, fake newsetaz ari garenean, ez direla edozein motatako edukiak interneten edo sare sozialetan, baizik eta beti daukate benetako albisteen struktura, tipologia, osagaiak direla tradizionalki ezagutu ditugun albisteen modukoak. Horren ondorioz sortzen dira fake news delakoak, direla gezurrak azken finean. Eta hala izan da, albisteak faltsuak izan daitezke, hau da, faltsua den zerbait plazaratzen degunean zentzua dauka albiste gisa katalogatzea albiste faltsu dela esaten badugu ere? Bai, a ber, eske hau gai hau nahiko filosofikoa izan daiteke, oso teoriko eta terminologia kontuetan sartzen gara, ezta? Orduan, albiste faltsu bat izan daiteke, albiste bat, bai, azken finean sortzen duzuna da beste errealitate paralelo bat, eta errealitate paralelo horretan albistek benetako eragin bat izan dezakete, ezta? Albiste faltsu benetako eragin bat izan dezakete. Hori esaten dugu dela Thomasen teoremaren moduan, ez? Harek esaten zuen egia edo gezurra izan, baieztapen bat edo hipotesi batek izan ditzakela ondorioak eta ondorio horiek benetakoak direla. Eragiten dena erreala da, nahiz eta sortu duen hori gezurretazko zerbait izan. Orduan nik esango nuke, baietz, esan dezakegula albiste faltsuak albistea direla. Eta gero bai, gauza bat komentatu nahiko nuke, ez? Galdetu diazu hasieran, zer dira fake newsak, definizio bat, eta nik oso modu didaktikoan edo divulgatiboan azaldu dut, ez? Baina badago beste, Europar Batasunak eta egiten dutenean horrelako tipologia bat, kategorizazio bat, eta baita ere ikerlariek esaten dute fake newsak dira albiste itxurako gertaera faltsuak edo gezurretazko ebentoak edo, baina gero badago kategoria handiago bat, eta da desinformazioa. Desinformazioa jarriko nukenik koska bat gorago. Eta hor, desinformazioa ari garenean, ari gara gehiago atmosfera, ambiente bat ez hitz egiten eta elementu ezberdinez. Eta hor barruan, egon daitezke elementu batzu zeinak
desinformazioa elikatzen duten, baina ez daukate albiste itxura. Adibidez, egon daiteke satira edo parodia, toki batzuetan edo hedabide batzuek erabiltzen dute satira eta parodia gauza politikoak edatzeko eta bar, eta gero esaten dute, hau gezurra da, kontuz, guk parodia moduan atera dugu, baina efektuak errealak izan daitezke. Gero badago ere, desinformazioa elikatzen duen zerbait da kazetaritza pobrea, adibidez, baliabide gutxirekin egindako kazetaritza, iturri gutxi kontrastatutako kazetaritza, eta, bueno, delika edo tentu gutxiz egindako produktuak ere badira, desinformazioa elikatzen dute. Gero ere badago, sensazionalismo adibidez, edo kazetaritza superficiala, deitzen dena, badago ere propaganda, badago ere ordaindutako edukia, horrek guztiak fake newsekin batera, hau da, hedabide erdi edo sasi hedabide batek sortzen duen gezurretazko evento gertaera bat, horrekin batera, horrek guztiak elikatzen du atmosfera bat dela desinformazioa. Hori nahiko nuke ere tipologia horretan. Eta bigarren galderari, bai, existitzen dira albiste, badira albiste faltsuak, badira albiste, azken finean, errealitate paraleloak sortzen dituztelako. Aipatu dugun atmosfera horren barruan imaginatzen du sartuko liratekela ere buloak. Buloak eta fake newsak gauza berbera dira edo badituzte elementu bereizgarri batzuk elkarren artean? Nik hasiera batean esango nuke, buloak dira termino tradizionala. Orain dela urte asko erabiltzen zen termino bat, esateko gezurren difusio bat eman dela, ez? Nik gaur egun buloak lotuko nituzke gehiago kalean esan daitezken gezurrekin. Taberna batean edo espazio publikoa, digitala ez den espazio publikoan esaten diren gezurrekin. Eta fake newsak lotzen ditu gehiago iraultza digitaletik eratorritako produktu batekin. Baina egia da terminoa zientifikoki sinonimotzat hartzen direla, buloa eta fake newsa. Baina nik uste dut, jenteari azaldu behar zaiola, fake newsa dela gaur egungo gizartearen produktu bat edo, nola, gainera inglesetik datorren termino bada, eta gero hor badago elementu importante bat, eta da, nork popularizatu zuen fake news terminoa, eta ez dakit gogoan daukagu, baina Donald Trumpek, bere prentsaurrekoetan kazetariei hainbat aldiz esan zien, uste dut, lehenengo mandatuan ja esaten ziela, you are a fake news. Fake news, fake news, fake news, eta edozeri deitzen zion fake news. Hau da, bere aurka egiten zuen ideologikoki, egiten zuen komunikabideari, kazetariei deitzen zien fake news. Azken aldia orain dela gutxi izan da, Saudi Arabiara bizita egin omen du Donald Trumpek, eta hor kazetari batek galdetu dio, uste dute, ez dakizekatekoa zen? ABC-koa, estatu batuetan zan Saudi Arabiakoa bizita etorri gana. Berdin da, bueno, ez da berdin, igual guere ez gara izaten, adibidez nik esango banu ABC dela edo BBC dela, eta hori, baina ez daukat intentzionalidade politiko bat. Kontua da, kazetari bate esan diola, you are a fake news. Bere postulatuen kontra egitaitik edo galdera inkomodoak egitaitik. Orduan, berak popularizatu zuen termino hau. Eta desitxuratu ere egiten du kontzeptua. Desitxuratzen du kontzeptua, ze jenteak ezin dio guztiari deitu fake news, ez lioke deitu behar guztiari fake news, eztabaida politikoa oso sanoa da, eta fake newsa da, ustezko sasi medioetan agertzen diren ustezko albisteak, faltsuak diren gertaerak edo. Hau da, intentzionalidade batekin plazaratzen direnak, ez da? Claro, gehienetan, gehienetan intentzionalidade politiko-ideologiko batekin plazaratzen dira, bai. Eta nola iritsi gara egungo egoerara? Hau da, nola hazi eta elikatu dugu desinformazioaren makineria hori? Nola iritsi gara leku honetara? Gaur egun fake newsak dira, edo desinformazio orokorrean dira bazka oso gozo bat enpresa teknologikoa handientzako. Azken finean, importantea da ere azaltzea, fake newsak gehienetan gerra kulturalei eragiten diela. Gerra kulturalak dira, gizarte konkretu batean, eztabaidan dauden konsenso edo disenso sozialak, baina
arlo importantenak. Garai batean, gaur egun ere, feminismoa, hizkuntza politika adibidez Euskal Herrian, immigrazioa, horrelako gai potoloak edo pilpilan daudenan eta arlo horiei deitzen diegu gerra kulturalak. Orduan, horiei eragiten die fake newsek batez ere, eta jentea, evidentemente, toki batean edo bestean posizionatu egiten da, kontsumitu egiten ditu eta azkar edatzen du desinformazioa. Gero ere, konturatu behar gara gaur egun, heldu garela puntu honetara, fake newsak sortzeko baliabide askoz ere, teknologikoki askoz ere gehiago daukagula, jente guztia bihurtu dela potentzialki fake news sortzaile eta edatzaile, edozein, mobil batekin edo aparatu teknologiko batekin edozer egin dezake eta edatu egin dezake, viralitatearen ondorioz. Eta gero ere, oso kontzeptu polita da esatea edo azaltzea jenteari ezberdintasun bat dagoela gaur egungo eta orain dela 50 urteko gizartetik, eta da, gaur egun kontsumoa asko atomizatu da. Kontsumitzailea oso plurala da. Adibidez, azalduko dizut anekdota bat. Klase batean galdetu, klasean galdetu diet gaur goizean ea ze musika daukaten gogokoen eta ze abesti lotuko luketen ikasleek gaur egun edo orain daukaten euren egoera emozionalarekin. Zein da euren abesti gogokoena emozioak sentitzeko edo. Euren soinu banda, momentuko soinu banda. Eta 20 ikasletik ez dute batek ere kontsi ditu. Orduan, bakoitzak dauka gusto musikal bat, bakoitzak dauka abeslari gogokoen bat, eta kontsumoak asko diversifikatu eta atomizatu dira. Horrek zer esan nahi du? Gizartean eragiteko ez dagoela mass media bat eta albiste faltsu bat eta gerra kultural bati helduko diogu bakarrik. Egin behar duguna da, makinaria martxan jarri, albiste faltsu asko, bitarteko askotik edatuta, eta gerra kultural horietan mainstream diren gaiei heldu kasuan kasu. Mainstream gaia gaur egun, nik uste dut, dela immigrazioa. Immigrazioa da albiste faltsu gehien sortzen duen, orain dela urte batzuk izan zen pandemia, aurretik eta pandemia ostean behapur bat feminismoa, edo berdintasun gaiak, LGTBI kontuak eta orain urte batzutatik ona immigrazioa da, gai potoloena. Horrek ere gogoeta batera eraman behar gaitu, ez? Zergaitik da immigrazioa eta ez etxe bizitzaren egoera? Zentzu positiboa da, etxe bizitzaren kontuarekin ez egotea hainbeste fake news, baina nik nahiko nuke gizarte ideologizatu bat non etxe bizitzaren afera lehenengo mailara ekarri eta hor borrokatu ideologikoki, sare sozial digitaletan ere hor borrokatzea. Horrek esango luke, agian fake newsak ere sortuko liratekeela, baina horretarako gongo ginen persona militanteak horien borrokatzeko, ez? Mezu honekin utziko dugu gaurkoan hemen elkarrizketa. Julen Orbegozo, mila esker amaikara etorri izanagatik. Eskerrik asko zuei. Gaurkoan, Eskabidean taldearen ikusten duzu goizean abestiarekin amaituko dugu saioa. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.